Bideo honetan ikusiko dugu zelan deskargatu, zelan instalatu eta zelan erabili Screencast-O-Matic programa bideoa grabatzeko. Lehenengo gauza izango da, bere web horri aldera joan, Screencast, posible da agertzaia zuzenean hori, edo jartzen duzu idazten, Screencast-O-Matic. Jartzen duzu, agertzen da hau, eta hemen bi aukera ditugu. Bata, bideoak egin zuzenean webetik instalatu barik esebez, hemen batetan Java dela eta niri emon izan dozte arazo batzuk, edo deskargatu eta instala. Niri emonez, orain, hemen agertzen da deskargatzeko hemen, klikatu hemen, eta hemen dago instalatzeko. Deskargatzen duenean, niri emon bi aldiz, eta instalatzen da programa. Horrekin, ja daukagu instalata. Bigarrena, instalatu ondoren, hasiko gara erabiltzen. Programa martxan jartzerakoan, agertzen zaigu, hori, doako bertsioa gabizen erabiltzen, bebai, badago beste bat ordaintzekua, aukera gehiago moten duena, baina guretzat nahiko izaten da bertsio hau, ze honek moten da aukera 15 minutuko bideoa egiteko, eta guk normalen 5, 6, 7 minutuko bideoak egingo ditugu. Horreri emon, eta orduan zabaltzen da eremu txikitsu bat edo handi bat, segun zein izan da nik egin duten azkena izan da txikitu eta pizkate jarretzeko eta garatzen doa. Orduan, eremu hau, honen barruan agertzen den guztia grabatuko da. Hemen ikusten dugu, mikrofonoa badabilela. Hemen espazan ikusiko berde hori mugitzen dena, horrek esan nahi dau, mikrofonoa ez dagoela ondo entzufata, edo txarto dagoela konfiguratuta, edo holako zehaz. Eta hemen agertzen da, kamera, nahi izan ezkero erabili, nekote zuek ikusteko. Hemen agertzen da, muituko eta pur bat. Ikusten duzuen. Holan, urbildu gehiago edo zuek erabaki zer nahi zuen erakutsi honeaz, eta berbetan zaudeten bitartean, grabatzen dau eremu honetan egiten dena. Amaieran ez da geratzen eremuaren kanpoan, amaieran grabatzen dugunean bideoa, hauze barruan geratuko zen. Zuek ikusteko zen, gainera honek emoten daukera, grabatzeko eremua mugitzeko aukera emoten dago. Grabaten den bitartean. Hasiko da grabazioa. Bat, bi, hiru bat, bi. Eta horren, azten gara grabatzen, zabaltzen dugu zer, juten gara web horri alde batera, azaltzen dugu web horretan agertzen dana, enfin, nahi duzen. Honek, dauko berezitasun bat, programa honek, beste batzuk, nik baina erabiltzen dituan besteek ez daukatena, eta da, grabatutakoa, pausaratu, eta momentu batetik aurrera, zuk zeo zer nahi guzu txartu egin duzula, edo astu zaizula zeuzer komentatzea edo, aukera moten dau, minutu konkretu batetik aurrera, eta honeaz, aldugu, pizkana, atzera jo edo aurrera jo, hastea grabatzen, horretik, 14. segundutik aurrera, kasu honetan, jarretzeko grabazioa. Hemen 14 minutua eta berri hasten da grabatzen. Orduan, imagina grabatzen zauzela, telefona jotzen duela, edo zarataren bat entzuten dela, edo hankatzea zentzartzen duzula, edo astu zaizula zeuzer komentatzea, orduan, komeni da, atzera botatia honeaz. Amaitzen dugunean, done emon, eta orduan, hemen ikusten duzu, aukera dago. Bideoaren barrunean, non nahi dugun kokatzia, gure irudia, itxiko tot,
Eta orduan, oneri emon, oneri, honek zeitzen dago. Screencast-O-Matic web orrialdean edo euren serbidoretan itxi gorreta. Honek eitzen dago YouTubera igo eta publikatu zure kanalean, eta honekin egiten duena da deskargatu ordenadorera. Normalen eitzen dut deskargatu ordenadorera, kopia fisiko bat eukitzeko, eta gero, kopia horreaz, eitzen dut igo Drivera edo igo YouTubera ikaslekin partekatzeko. Hemen normalean MP4ko formatoaz izten dut, baina beste 3 formato aldira izan. Vale? Eta gero, orai, izena moten diogu, proba bat, vale? Eta hon azten da gorretzen. Nahiko harin gorretzen dago. Bueno, eta gorretzen danean, lehen nota proba, honeaz, berez urten behar zan, bueno, ez da zabaldu, juten zarie, gorden den lekura, nire kasuan izan da mentxe, mai gainean, eta orduan, zabaltzen duzu, ikusi duzu, zelan geratu da. Ba, hori da dana. Vale? Urrengo aldiz, juten zaitenean berriro grabatzen beste bat, bai? Zarratzen duzu, zabaltzerakoan berriro, zabaltzen da, azkenengo bideoa grabatu duzuena, ba, modifikatzeko edo erabiltzeko edo jarratzeko. Ni noen eitzen dut delete, eta geratzen da, azkenengo moduan eremu bardina eta leku berean kokatuta eta kamerarekin eta bueno, jarraitzeko. Vale? Bueno, espero que argi geratia zelan da.